Egoitz Zelaia. Egoitz, una zure puntuak. Ikastolan ikasle ona ote zinen. Oraingoan ez dizut gezurrik erranen. Onona ere enintzen aitortzen dut hemen, baina saiatu ongi egin nintzen bederen. Gogoan aldaukazu lehen nota txarra. Ez baina nota ona lehena zen eharra. Gurasoei atera zien irribarra, ta hori da buruan daukadan bakarra. Hau duzu horrein, bi bertso nahi duzun neurri eta doinuan osatzeko gaia. Azkenean, fini duzu eguna Egoitz. Kanapean etzan azira gozoan. Zure momentua da. Kanapean eseri naiz, antzinaian eskola, zigarreta bat piztu dut, eta ireki alkola. Telebista piztua dut, lasai nago edo nola. Albistegiek ematen dut eguneko kontrola. Duela 5 urte jada, suetenan badagola. Hain fite pasatu alda, ez nun espero inola. Frantzia eta Espainia tranquil, tranquil daude hola. 5 urte iragan dira, eta haiei 5 axola. Eta haiei 5 axola. Kartzelan dudan lagun bat, gogoratu dut aurrena, eta haren gurasoak azenolako kemena. Tani berriz lasai, lasai, nabil munduan barrena. Pentsatu dut aldatu
izarria zait, niri aurrerako sena, ta galdera bat atera, zinez oso nabarmena. Ez baitzait ulergarria, orduko itxaropena, nola bilakatu zaigun itxarotearen pena. Itxarotearen